Kaixo, egunon. Hola, muy buenos días. No me voy a poner aquí porque este focazo me está matando. Bueno, Kaixo, egunon guztioi. Muy buenos días. Yo voy a hacer una mini introducción. Sarrera txiki bat egingo dut. Denok gonbidatu nahi zaituztet hemen, lehen hilara hauetan esertzera, atseginago izan dadin gaurko aretoa eta erosoago eta goxoago egon gaitezen. Eskerrik asko, gaur, goizeko 9:00 daukagun egunarekin, ona, zeta aretura etorri zareten guztioi, zinemaldian urteak daramatzagu LGTBI-rekin eta baita Radio Televisión Espainolako aniztasunaren behatogiarekin ere, eta oso pozik gaude egindako lanarekin eta gaurko hitzordua ikusten ari gara, gero eta handiago egiten ari dela, eta espero dugu hau egonkortu egingo dela. Horrela, benetan interesgarriak izango diren emaitzak eta ondorioak jaso ahal izateko. Gaurko lehenengo saioarekin utziko zaituztet. Lehenik saio praktiko batzuk, ohar praktiko batzuk emango dizkizuet. Kafea preste izango duzue behan saio guztian zehar. Bai, eskatuko dizudana izango da saio batetik besterako aldaketak ahalik eta arinen ekitea, eta, txandaka, kanpoan daudenak sartzen utziko ditugu, eta alderantziz denak parte hartu dezagun. Jorge eta Elena hemen dauzkagu, behatokitik, odatik, eta haiek antolatuko dute gaurko saioa. Egunon, eskerrik asko. Mikroak zabalik daude, bai. Egunon. Hasi egingo gara. Hemen diapositiba batzuk jarriko dizkizuet, gaurko jarduna atseginagoa izan dadin. Lehenik geure burua aurkeztuko dugu, odatik gatoz, ikusentzunezkoen aniztasunaren behatokia, oda, gaztelaniazko siglen arabera, laburrago, eta bertan, aztertu egiten dugu zein adierazpen daukan aniztasunak bai zineman, bai Espainiako telebistan. Datuak bildu nahi ditugu, horrela ikusteko zer datu dauzkagun eta ze kalitate mailetan mugitzen garen. Urteroko txostenak egiten ditugu, oda txosten orokorra daukagu, eta bertan LGTBIQ+ kolektiboa eta pertsona razializatuak eta razismoaren kontrakoak ere gehitzen genituen, eta homofobia ere aztertzen hasi gara, ikusi dugulako, hoi zintzilik geneukala. Urtean behin saria ere banatzen dugu, aitortza hori egiteko garrantzitsua da egiten dugun aitortzea. Eta beste jarduera batzuk ere antolatzen ditugu, tailerrak, aholkularitzak eta abar. Garrantzitsua, hasi aurretik edozein momentutan galdetu, hausnartu, eztabaidatu, badakit astelena dela goizeko 9:00, baina espozi hau segurua da, eta ez ibili beldurrez erabiltzen duzuen terminologia dela ere, izan ere horretarako gaude hemen. Edozer zalantza duzuela ere, jaso eskua, galdetu, eta horrela eztabaida hori sortuz joango gara. Aniztasunaren trampak deitu diogu gaurko hizketaldiari, izan ere badakigu oso reakzionaria den momentu bat bizitzen ari gara munduan zehar, eta aniztasuna koartadatzat erabiltzen da gure eskubideak urratzeko, kosta zaizkigun eskubide horiek urratzeko. Ez gara marko horretan mugituko, baina mahai gainean jarri nahi dugun gaia da hau. Datuak badauzkagu, datuak emango ditugu, eta hori ere garrantzitsua da. Izan ere, ez da bakarrik garrantzitsua, aniztasuneko pertsona horiek kontuan hartzea, baizik eta batzuetan estereotipoetan erortzen gara. Trampa horietan eta batzuetan geure buruaren isla ikusiko dugu eta horren aurka egin behar dugu. Hasi egingo gara, beraz, datuak partekatzen zuekin, grafiko batzuekin, hola, harinazteko. Sarritan, esan ohi dugu odan, eta, atsegina da, gisa honetako espazioetan gonbidatua izatea, izan ere, itzaleak eman ditugu, baina jada foro bat izatea hobea da. Baina askok entzungo zenuten sarritan ikusentzunezkoa ez dela errealitatearen ispilu baizik eta alderantziz dela. Guk gure iruditegi kolektiboiek ikusentzunezkoen baitan sortzen ditugu. Ikusentzunezkoak eratzen du bizi dugun mundu hau. Hark eraikitzen du. Horregatik da garrantzitsua
ikusentzunezkoetan lan egitea, datuak ere eskaintzea. Hauek izango dira gaurko datu kuantitatibo bakarrak saiatuko gara, datu kualitatiboetan zentratzen, narratibak aipatzen eta lehenak aipatu duen moduan, adierazten nola narratiba horietan hainbat trampetan erortzen garen. Baina garrantzitsua da datu kuantitatiboak ere kontuan izatea. Puntu honetan, badakigu, lehenik eta behin, batzuetan zentsurak ere egoten direla. Esate baterako, zentsurak barkatu ez, erroldak. Desgaitasuna aztertzen duguna esate baterako erroldak hartzen ditugu kontuan egiten dira, eta hor ikusten dugu gure errepresentazioa ez dela nahikoa. Baina ez dugu zertan beti errepresentazio hori errealitatearen baitan zehazki zorrozkoi bete behar. Batzuetan gertariteke errealitatetik haratago joatea. Izan ere, ikusentzunezkoak ez du beti erekotu behar. Aitzitik, ikusentzunezkoak markatu behar du esparru hori, bizigaren esparru hori. Eta errealitatean, guk errealitatea agertu nahi badugu, badakigu horrela bizi ditugun indarkeria horiek guztiak beti erekotuko ditugula, baina guk dugun asmoa haratago joatea da. Hemen dauzkagu ineko datuak eta badakigu Espainian, desgaitasuna duten pertsonak 10% bat dira eta fikzioan 4% iristen dira. Datu honetan, kanpoan uzten dira beste hainbat gai, eta horrek gusten duzue, kuerpos diversosen esate baterako, gorputzan itzaketeko pertsonaiak, gutxi agertzen dira, gainera, terminologia, guk defendatzen ez duguna agertzen da, baina badirudi, Espainiako biztanleria 50% ez da normopeso edo ohiko pixoa esaten dugunen, eta hemen zerbait gertatzen da. Izan ere ikusentzunezkoek ez dute agertzen benetan zer garen. Eta, estereotipoen irudi batzuk agertuko dizkizuegu hemen. Animazioan oso argi agertzen da. Disneyn esate baterako ze estereotipo ikusi ditugu denbora honetan guztian. LGTBIQ+ pertsonaiak tradizionalki modu kodifikatuan agertu dira. Eta normalean, gaizkiletzat hartzen dira, hor ikusten dira, gaizkile interesgarriak dira. Baina, kolektibo oso bat murrizten denan hor problematiko bihurtzen da. Pertsona ludiekin ere hor geratzen dira, hor batzuetan ez dira, ez da maltzurrak ere. Bigarren mailako pertsonaia inozo, tonto, baita simpatikoak ere izan daitezke. Txorakeria dirudi, baina guko urte luze hauetan ikusi dugun honek eragin egiten digu. Sortzen hasten garenan ere ohartzen gara. Gure erreferente horiek aurretik ikusitako guztiaren baitan egiten ditugu, eta hau anekdotikoa dirudiren arren ikusiko dugu, nola gisa honetako ideiak azkenean geroganatu egiten ditugun eta barneratuta geratzen diren. Arazo bat, edo ulermen arazo ikusten dugun beste eremu bat, edota aniztasun ezberdin ulertzen dugun eremu bat komedia da, hain zuzen ere. Genero honek, komediak, gaitasun bat dauka. Gaitasuna dauka gauzak aldatzeko. Baina arazoa da, aniztasuna erabilera ohiko horretan erortzen denean. Eta hor, estereotipoak beti erekotu egiten ditugu. Eta hor, aniztasuna komiko bihurtzen da. Anistasunari barre egiten zaio, barregarritza jotzen da. Eta hor komedia, erabiltzen da eta berantzko norabide hori hartzen du pertsona oprimituetan. Eta hori, normalean ohikotu, normaldu egiten da, eta iruditegi horretan eragina du, Helenak epatu duen moduan. Podcast bat egiten dugu, odan, korten du izena, eta bertan badago atal bat non arrazalizazio gaiak lantzen diren. Baina hor, badago komiko beltz oso ezagun bat, eta analisi bat egiten du komedia horren inguruan. Ni saiatuko naiz hau laburtzen, ez naiz bera bezain izunona izango, baina arazoa izaten da, komedia mota honetan, zaurgarritasunari egiten zaio barre. Eta hor, aniztasuna txertatzeko modua da, nola egin jauzi, nola aldatu hori. Eta txistearen amaieran egon beharrean azkenean hasieratik abiatzen da. Eta guk gure buruan grabatuta dauzkagun estereotipo guztiak, imaginario
kolektibo horiek guztiak oso zaurgarri izan daitezkenak, horiek hasieratik, premisatik abiatzen dira, gero hori barre egiteko. Hau da, aniztasuna txertatzea ona da, baina zailagoa da gidoi on bat lortzea non estereotipo horietatik abiatuta egiten den barre eta ez estereotipoei eurei. Eta ikusi dugu, orain hemen eskuinetan daukagun film honetan, hau aniztasunari egindako kantu bat da. Eta bertan, hor estereotipoak ere erabiltzen dira. Eta azkenean, gure buruan dauzkagun estereotipo horiek erabiltzen dira haietan komiko egiteko eta barre egiteko. Eta hori saiatzen ari gara egiten odan. Saiatzen ari gara, noski, aniztasun gaia sartuta dago eta dagoeneko ondo dago. Baina jakin behar da, nola txertatu aniztasuna beti ere kolektibo berdinei, kolektibo zaurgarri berdinei ez erasotzeko. Bai, eta komediatik egiten da, sarritan. Eta serien kasuan ikusten dugu aniztasuna, edo pertsonaia aniztasunagoak diren hauen arteko elkarrizketak. Eta hor, pertsonaia horiek ez dute komedia hori berek sortzen, baizik eta haien elkarrizketatik abiatuta ikusten da. Eta hor, bertan agertzen diren pertsonaia horien arrazializazioa erabiltzen da. Eta hor, imaginario razista batzuk ere sustatzen dira. Batzuetan asmo honez jokatzen da, baina kontu handiz ibili behar dugu idazten dugunean. Izan ere, komediak gaitasun handia du eta erabil dezagun, baina ondo pentsatu nola erabiltzen dugun. Eta, hemen, galderarik baduzue, moztue, horretarako gaude, eztabaidarako iruditzen bazaizue zerbaitekin, ez zaudetela ados esan, bai edo zerbait ez badugu ondo azaldu, noski, galdetu. Guk odako txostenean, genero aztertzen dugu lehenik. Eta hor badago 100%, bertako pertsonaien representazioa ikusi dugu, nahiko egonkor mantendu dela. 46an gaude gutxi gora bera, eta ikusi dugu nola narratiba hauek aldatuz joan diren. Argi dago, hainbat ikerketek agertu dute, politika batzuen aldeko apustu egiten badugu, eta politika horiek lan munduko emakumeen presentzia handitzea badute helburu hori aldatu egiten da. Eta hori esaten dugu odan. Lantalde anitzik ez badugu, historioak ez dira, ez dute aniztasun hori agertuko. Eta ikusi dugu, orain arte lekurik ez duten narratibak, sexualitatea orain modu ezberdinean esploratzen da. Eta hor, badauzkagu adibide ezberdinak gero sakonduko dugu haietan. Era berean, emakumeek sufritzen ditugun indarkeria horiek ere gero eta presenteago daude, baina hemen pentsatu behar dugu zein historio, zein pertsona kontatu behar duten badirudi emakumeen zinemagintza orain etiketa bihurtu dela, izan ere badirudi uzten digute bakarrik aurrekontu txikikoak, oso intimoak eta pertsonalak diren zinema egiten. Baina hori oso baliagarria da eta ongi konektatzen du publikoarekin. Baina kontua, beti aipatzen dugun moduan, ez da gauza bakar bat egitea edo kolektibo bat lotzea jarduera jakin batekin. Hori kontuan hartu behar dugu. Eta hemen irudi hau agertu nahi dizuegu izan ere, ikusten da, bertan adinak ere, misoginerekin oso lotuta dagoen hori, horra agertzen da. Izan ere, emakumeak adin batetik aurrera, eta hori aktorek sarritan salatu dute. Ez da erraza haientzat, errol ezberdinetara iristea, oso enkorsetatutak ez dauden errol horietatik ateratzea. Eta ikusten ari gara, oraindik ere, zahartzaroa ere tramatzat hartzen dela. Aldatu mesedez diapositibara, eta badirudi, beldurra ematen duela, orain emakume adindun izateak, beldurgarria den zerbait jotzen da, eta honek agertzen duen zein harreman dugun gure gorputzarekin esate baterako. Ikusten dugun nola adineko pertsonak agertzen direnean, batez ere biluzik agertzen direnean, gisa honetako produkzioetan gertatzen denez, normatik edo ohikotasunetik kanpoko zerbait dazten dira. Eta, ikustea emakume adidunak, ez izatea kuentameko amona hori, badirudi hori dela errealitate bakarra, baina hor agertzen da nola harremantzen garen gu pertsonaia horiekin, eta gero gu gure txostenean, 90
voluntariotik gorako ekipoa egin dugu orain, eta beraz gure txosten egiten dugunean aniztasun hori kontuan hartzen dugu ikusteko ze pertzeptzio hartzen duen audientziak guk erakusten dugun horretatik, serietan eta filmetan ikusten dugun horretatik. Arrazializazioaren gaiari helduko diogu orain, izan ere, narratibak aztertzen ditugu guk odan, eta arrazializatuko pertsonak agertzen diren narratibo horiek mugatu egiten dira. Izan ere urteetan, arrazializatuko pertsonaia guztiak beti indarkeria gaiekin lotzen dira, narkotrafikoarekin, trama lotuta egoten da, terrorismoarekin ere, edota prostituzioarekin. Eta badirudi orain aldatzen ari direla eta migraziorantz jo dutela. Eta honek bi aldaera dauzka, batetik ondoan daukan txuriaren pertsonaia edo historia gehiago lantzen da, arrazializatuko pertsona baino gehiago lantzen da, eta beste trampa baten ere erortzen dira. Oraindik ere ez da ondo ulertzen zein den migrazioaren eta arrazizioaren arteko ezberdina, eta ez da ulertzen xenofosbiaren eta arrazakeriaren arteko ezberdintasuna ere. Eta hau ikusten ari gara baita produkzio handietan. Produkzio handiak esaten dudanean ez dut esan aurrekontu handikoak, baizik eta oso onak diren produkzioak. Guk saritu ditugun produkzio horietan ere odan. Izan ere, sarritan ez da argi uzten zein den xenofobiaren eta arrazakeriaren arteko ezberdintasun hori eta hau, etengabe ikusten ari gara. Izan ere, gure narratibo horien limitazio horiek gainditzen ez baditu ikusiko dugu arrazilitzatuko emakumeak beti zainketekin lotzen dira, eta hori ikusi dugu urtez urte. Badira dagoeneko 6-7 urte, bai, eta gorantz egin du honek. Azken urte honetan nabarmen geratu da. Emakumezko pertsonaia arrazalizatu gehienak zaintzetan edota garbiketa lanetan edo ainekoan zein adin txikikoen zaintzetan zentratzen dira. Hemen zerbait gertatzen da, badaukagu beste adibide bat ere, hor daukagu, Oda saria irabazi zuen seria, hor pantailan agertzen dena, oso ona da, baina azken txostenean, sarrera gutunean ere, esaten genuen, hau guztia ikusita, oraindik ere, arrazilizatuko pertsona hauek migranteak direla, eta orduan gure iruditegi hori mugatuta geratzen dela, eta berriki, orain ez naiz gogoratzen izena zein den, baina, bigarren mailako pertsonaia batek, ere esaten zuen, terrorista etzen lehen papela egiten zuen, 30 bat urte zeraman Estatu Batuetan lanean, baina, bigarren mailako papera eman zioten horre ere, baina ikusten dugu amargarria dela gure egoera. Badira beste indarkeria batzuk ere gertatzen direnak eta kontuan hartu behar direnak. Hemen irudi oso pixelatu ikusten dut, eta ez dut burua biratu nahi ikusteko, bai, pixelatu dago. Baina, honekin esan nahi dugu indarkeria horiek ez direla bakarrik narratibetan gertatzen, guk ongi eraiki dezakegu pertsonaia bat, baina gero atzetik lantaldea aniztasunik ez badago, erori egingo gara, eta hor ikusiko dugu, zuriak ez diren azal horiek ez dute argi ona jasotzen, eta hori beste indarkeria mota bat da. Ez dugu bere lana errespetatzen, ez dugu bere gorputz hori ondo errespetatzen, eta honek distantzia bat sortzen du audientziarekin. Ez ditugulako beren aurpegiak ondo ikusten, eta beraz ez da hainongi empatizatzen irudi horiekin, eta hori gertatzen da arrazilizatutako beste pertsona askokin, filmaketetan ez dute nahiko argi ikusten, eta hau askotan gertatzen da. Bai, galderarik badago aurrera. Oso interesgarri iruditzen zait gai hau, eta zuen ikerketa horretan ikusi dugu ea zerbait hobetu ote den, esate baterako. Yo piano horretan, film horretan, Dos pianos, barkatu, hor agertu zen nolabait dekadentzia hori, eta aktorea bertan agertzen zen, hasieratik Alzheimerra zuen pertsonaia bat zen, eta ikusi dut hor, adinaren gai horretan, edo edadismo horretan, bi auzi gurutzatzen dira, ez bakarrik emakumeok ez direla behar adina dirazten, eta zineman,
bueno, zineman ikusten da, eta ez zineman bakarrik, adin batetik aurrera ez dugu errepresentazio hori jasotzen, eta badago beste auzi bat. Izan ere, hor Nicole Kidmanek egiten du, esate baterako, bere operazioak egiten ditu, beti gazte mantendu ahal izateko, edo gazte itxur hori izateko, eta beraz, hor bi gauza gurutzatzen dira, batetik onarpen falta, badirudi beti gazte izan behar dugula, eta bestetik adinekoak garenean, bai gizonezkoetan, bai emakume, baina iruditzen zait emakumeetan hau gehiago gertatzen dela, ez dakit hori ez dugu, bai badago, sesgo hori, genero horretan, alborapen hori existitzen da, izan ere, guk orain dauzkagun hipotesietan gehiago eskatzen dira, bueno, ikusten ari gara adineko aktore handi horiek, hitza hartzen dute eta esate baterako badago, estatu batuetan gertatu dira, gero eta serie gehiago, adineko pertsonak agertzen direnak, eta ez daudenak beti Alzheimerarekin lotu, eta historia ezberdinak izan daitezke. Eta interesgarria da, baina beti ere estereotipetan erortzen gara, narratiba aldatzen ez bada, eta hori gertatzen da beste aktore asko, hainbat errol jokatzen dituzte, film asko egiten dituzte, eta ez dira, lotzen narratiba hori. Eta baina emakumeekin gehiago kostatzen da. Ikusi dugu aldaketa batzuk badaudela, eta ikusi dugu orain, gero eta zuzendari, emakumezko zuzendari gehiago daudela, eta ikusten ari gara nola egoera aldatzen ari den, baina kosta egiten da oraindik ere. Izan ere, ez da bakarrik idazten duguna, ez da gidoia bakarrik, kamerak ere errealitate horiek nola agertzen dituen, horrek ere distantzia marka dezake, gorputz batzuk nola adierazten duten aldatu egiten da, eta badirudi hor elementu batzuk markatu nahi direla nolabaiteko beldur hori edatzeko, eta ikusten ari gara, disidenteza jotzen den beste gorpuzkera bat ikusten dugunean, hori agertzen da. Eta badakigu kamera leku jakin batean jartzen dugunean, mezu bat bideratzen dugu, eta behar bada ez da hori gu gidoiarekin kontatu nahi duguna eta kontuan hartu behar den beste aspektu bata. Beste komentariorik, Iruzkini, mikrofonoa mesedez. Sí, hola. Estaba pensando en lo del maquillaje. Bai, makillajea datorkit orain gogora. Izan ere, ni gazta nintzenean, eta argazki egintzen nenbilenean, tonuak oso kontuan hartzen dituen, naranjak behar bada esate baterako azal ilunagoetan, eta bar. Baina ikusten ari naiz serieetan, eta batez ere emakumeengan, ikusten badugu jatorri afrikarreko pertsona bat, ez dakit ze termino erabili, baina espero dut ulertzea, hor ikusten da azala argiago dutela aurpegian, badirudi makillatu dituztela eurena ez den tonu batean, eta asko nabaritzen da hain zuzen lepoko marka hori. Eta gero, gorputza ilunagoa dute, tonalitate ilunago batean, eta, ni asalatu egiten naiz, izan ere, ez dakiz zergatik egiten duten hori. Beste tonalitate batzuk ere agertzen dira, badirudi hemen masaila argiago dutela, edo ez dakit gauza arraroak ikusten ditut. Eta hori ez da gertatzen beste protagonistetan, batez ere emakumeetan. Aipatu duzun hori oso interesgarria da, izan ere indarkeria bat detektatzen ari zara. A priori, gure perspektibatik behar bada, hori guk hitz egindako elkarrizketetan agertu da. Eta arrazializatutako pertsona asko haserretu eta aldegin egin dute elkarrizketa horietatik. Izan ere hor indarkeria hori sortzen da. Non, iristen garen filmaketa set batera eta ez daukagun ahalmenik, ez daukagun botererik egin behar duzu esaten dizuten eta gero hori gertatzen da. Jakinik gure gorputza agertzen ari garela, gure azala erakusten ari garela zuk oraintxe aipatu duzun filtro horren baitan gainera. Eta indarkeria bat da, izan ere ez daukagu hor botererik kexatzeko eta beraz garrantzitsua da kontzientzia hori edatzea eta odan kontzientzia hori zabaltzen saiatzen ari gara. Bai, eta aipatu dugu, lantalde anitzik ez badago izan ere guk hor ikusten dugu gure setean, arrazalizateko pertsona bat badago taldean hori nabarmenduko du, ikusiko du, eta hori batzuetan ez da detektatzen bestela. Eta, hor almena duenak, boterea duenak, ariketa hori egin behar du, eta esan behar du, hori gertatzen bada, hobetu behar da. Eta badakigu lantaldeak anitzagoak izanik hori gutxiago gertatzen dena. Lodi dauden pertsonekin ere hori gertatzen da. Iragarki bat egiteko gonbidatzen gaitu zenen, behar dugu gure neurriko arropa, neurri horretako arropa izan ere, bestela ez da gure lan hori
errespetatzen lan hori ez da, eta berdin gertatzen da aktoreekin ere, batek azal zuria badu eta besteak azal beltza badu, makillajeak ere egokia izan behar du, bere baitakoa izan behar du. Eta badakigu, zaila dela zuk profesional gisa identifikatzen duzu berehala, baina hor indarkeria kasuak gertatzen dira, kasu horretan. Eta bestetik azpititulazioan ere ikusi dugu indarkeria gertatzen dela. Izan ere, errealitate batzuk agertzen dira, baina arrazismoaren kasuan, non pertsonaia bat jatorri asiarrekoa dena, eta, bueno, nik daukan azentuarekin ari da hizketan, eta azpititulazioan erreak L jartzen dizkiote, eta hori indarkeria nabarmen bat da. Horrek produkzioa erabat aldatzen du. Errespetu falta bat da, batetik, baina horrez gain, entzumen desgaitasuna dutenek ez dute berdin ulertuko, izan ere azpititulazioak ez du entzuten ari garen horrekin loturarik, eta hor badago indarkeria bat ez binarioak diren pertsonekin ere, gauza bera gertatzen da, askotan ez dira euren izen ordainak ondo errespetatzen estatu batuetan, esate baterako, interprete batek neutraleko du, hemen, ingelesean behar bada naturalau egiten da, baina hemen, itzulitzen denean hori ez da errespetatzen, eta izen ordain horiek normalmenean, feminoak izaten dira, eta horiek ere, narratibari lotuta, estriktuki ez dauden indarkeriak dira, baina hor daude bai, eta azentuen kasua oso harrigarria da. Izan ere, azpititulatzaile bati ez litzaioke bururatuko eseak kentzea Andaluziarra baldin bada pertsonaia. Hori ez zaigu buruan sartzen, baina orain arrazalizatuko pertsona batekin, bai. Badirudi hori, barneratuta dugun zerbait dela eta horren kontra egin behar da. Izan ere, trampak dira eta etengabe topatzen ditugu gisa horretako trampak. Visto todo esto, la conclusión es que si no sabemos, hay que preguntar, básicamente. Y esto es un gran ejemplo de... Bueno, ez baldin badakizu, galdetu egin beharko duzu, ezta? Zineko nahien galdetu izan ez balute film horiek aurkitzeko, arrazismoari buruz hitz egiten duten film horiek aurkitzeko, aurkituko zituzte. Zergatik? Norbaitik galdetzen diozunean, norbaitek esango dizulako, hori oso gaizki dago, baina galdetu zuten, eta Black Billon esan zieten, ez dago. Amarronenak nahi dituzue, baina ez dago, ez dituzue aurkituko. Beraz, beti galdetu egin behar da. Zalantzarik txikiena daukagunean, galdetu egin behar da. Bai, hori da, guri ere galdetu, ze hortarako gaude. Ez da beldurrik izan behar, ez da ezer gertatzen, aniztasuna zaila da, etengabe aldatu zoa, hori polita da, ona da. Horrek esan nahi du, etengabe hobetzen saiatzen ari garela, beraz ez dakizuen hori galdetzea ondo dago. Eta orain desgaitasunari buruz hitz egingo dugu. 3 estereotipo daude, bat, biktimizazioa, emakumeekin gertatu ohi da, desgaitasuna duten emakumeak zaurgarri agertzen dira, zaindu egin behar dira entitate gutxiko, bestea mendekua daukagu, el praktikante horregatik ekarri dugu, desgaitasunik ez zuen norbaitek orain badauka, eta orduan mendeku hartu nahi du. Horrek zenbait ideiak hartzen dizkigu, nahiko mugatzaileak direnak. Eta gero superbotere moduan erabiltzen denean arraroa irudituko zaizue, baina X-Men ikusten dugu, gurpildun aulkian dagoen norbaitek pentsatzen ari zoren irakurtzen du, eta hori askotan gertatzen da, edo gure mundutik harago dagoenarekin bat egitea. Hori Espainian asko ikusten dugu, horrelako mehatxu ez natural bat dago, eta desgaitasuna duenak bakarrik ikusiko duri, baina ez diote entzungo. Batzuetan herriko inozoa da, beste batzuetan herriko gaiztoa.
Eta, bueno, aspaldiko estereotipoa dirudi, baina oraindik ere hor dago, eta horregatik jarri ditugu Buffalo Kids horiek. Zertaz ari garen dakigunean, Buffalo Kids bezalako ekoizpenak egiten dira, askotan azpimarratu izan dugu, izan ere desgaitasunen ikuspegi jakin bat eskaintzen baitu, aurre begirako ekoizpen bat da, eta horrek aldatzen ditu orain arteko guztiekin egin izan ohi dena, hankaz gora jartzen du. Alegia, hori sortu duenak desgaitasunarekin zuzeneko harremana daukomatek egina da, baina horrek zer esan nahi du, hortik zerbait ona aterako dela, ba ez. Kolektibo bateko kide izateak ez dizu ekarriko homofobo ez izatea, ez? Bueno, behar bada barrenatuta izango duzu homofobia hori. Ez da menderazina. Baina kasu batzuetan ondo funtzionatzen du, eta gainera, bueno, erakundeen babes handia izan zuten, desgaitasun kontuetan, eta horregatikan egiten duten erretratua hirudimentsiokoa da. Gainera hor pertsonaia, bueno, beste pertsona bat gehiago da, desgaitasuna dauka, baina berdin besteak bezala tratatzen dira. Ze hori ere askotan gertatzen da, ez da? Desgaitasuna ageri baldin bada, orduan hor zentratu behar dute, edo trans bat baldin badago, gauza bera, bai, hori ere ondo dago, historia kontatu behar delako, baina desgaitasuna agertzen baldin bada, soilik bere historia kontatzeko, jakina hor mugatzen gara non agertu daitezken eta non, ez? Hori da beste aldarrikapen bat. Alegia, desgaitasuna duten hoiek interpretatzen dituztenak ere desgaitasuna izatea. Hori transen kasuan asko ikusten da. Carlos Oroa, gormutua den aktore bat, ezakit ezagutuko duzuen, baina oso aktore ona da, ekoizpen askotan parte hartu duena. Odaren txostenean hori aldarrikatu zuen eta blackfaceekin alderatu zuen. Bai, nik ohar bat egin nahi nuen. Yours and yours o George and George? Gogoan eukan, ez? Hor distopia bat zegoen. Hor bada pertsonaia bat, familia bat erretratatzen du, aldaketak ikusten dira, eta pertsonaia horri dagokionez, bere aktorea da, desgaitasuna dauka, eta familiako kide bat da, alaba da, gauza gertatzen zaizkio, eta bere gurpildun aulkitik ikusten dugu mundua, baina bera, bueno, pertsonaia arrunta da, trama ere bai, ez da bereziki berarentzako pentsatuako trama bat. Eta uste dut horrelako gauzak egitea garrantzitsua da. Eta esan duzun bezala, aktoreak berak desgaitasun hori dauka, ez? Gurpildun aulkian dago, bueno, ohar bat egin nahi nuen besterik gabe. Garrantzitsua da bai. Azkenean, jende guztiak ez dauzka lan egiteko aukera berak, ez, eta transera etortzen garenean hori aipatuko dugu bai. Lodifobiari buruz hitz egingo dugu orain, badirudi azken urteotan, azaleratzen ari dela dirudi, baina asko kostatzen da, honek zalantzak sortzen ditu edo resistentziak sortzen zaizkigu, baina lodifobiaren inguruan argi geratu zan txostenean hitz egin beharra zegoela. Portzentaietan uste dut 100% besterik ez zirela gorputz aniztasuna zutenak edo funtzionaltasuna aniztasuna zutenak, eta hor desgaitasuna sartzen zen, ohikotasunetik kanpo geratzen direnak, eta adinkeria ere hor zegoen. Eta, baliteke zenbaitetan pertsona oso altuak edo oso someak ere ikustea, edo norbaitek drogamenpekotasuna baldin badauka, eta oso argala baldin bada, ohikotasunetik kanpo ikusten da hori ere, baina tira, hemen kontua ez da soilik pertsonaia gutxi egotea, baizik eta oso estereotipatan daudela. Badira pertsonaia batzuk lodia direnak eta indarkeria jasotzen ez dutenak, baina joan den urtean ikusi genuen
familia inguruan agertzen ziren pertsonaia lodi horiek dene jasotzen zutela indarkeria, ez? Gordo hitza erabiltzen zen, lodi hitza erabiltzen zen, baina hori izugarria da, bueno, zu aur lodi bat baldin bazara eta pantalla batean film hori ikusten baldin badezu, beti irain moduan jasoko duzu lodi, gorda adjektibo hori. Vacaciones de verano horregatik ekarri dugu, hori oso ondo islatzen delako, eta gainera alde handia dago, diru gehiago daukan familia horren eta familia pobreen artean, ez? Lehenbiziko 5 minutuak ikusten baldin badituzue, oso argi konturatuko zarete, aipatzen ari zareten honetaz. Ez joan den urtean argi ikusi genuen, ze alde zegoen, 180tik gora, lodia zirenak, ez ziren klase altukoak, ez da? Esango nuke hori adierazgarria dela, niz eta klasea ez den beti nabarmentzen, ez den beti antzematen, arazo bada eta Jorgek aipatuko du. Bai, eztabaida irekin nahi nuen, baina 7 minutu besterik ez ditugu, gero jarraituko dugu eztabaidatzen bukatzen dugunean, Fatsuit hori, lodiaren trajea edo jantzia, horrek argi adierazten du aipatu ditugun alderdi hauek guztiak, ez? Nola barneratu ditugun, adibidez, lodifobia. Bizitza osoan zehar egin dugu hori gainera, neronek ere, bai, lodifobiari buruzko txostena egiten hasi nintzenean, orduan hasi nintzen ulertzen, ez da? Eta Fatsuit horrekin hasi nintzen are hobeto ulertzen, ze hor estereotipo guztiak kabitzen dira. Lodi egotearen inguruan. Horregatik, esan bezala buruan daukagu. Era bat txertatuta, eta ez gara konturatzen zelako indarkeriak sortzen diren horren inguruan, ez? Transface horretatik bakarrik, ez? Gauza bera, ez? Hartu pertsona lodi bat eta ez jantzi lodi bat jarri, eta gero zertarako erabiltzen den Fatsuit hori. Bai, lodi baldin bat zaude, patitikoa zara, behar bada graziosoa izango zea edo tristea, eta hemen ditugu bi adibidez, horiek dira narratibak, protagonismo bat daukate, ze, egia da, gehienetan lodiek ez daukatela protagonismorik, eta orduan ikuspegiak hori izaten direla, eta hori ere arazo bat izaten da. Eta sexualitaterik ez ere hor dago. Alegia lodiak diren pertsona horiek ez dira sexualak ikusten, sexualtzat hartzen, eta hori zenbat eta gehiago zabaldu, pertsonaiaren ez sexualizazioa are eta gehiago zabaltzen duze. Eta interesakzio txikiago bat ekartzen du horrek, ze queer pertsonaietan egoten da sexualizazio bat, aztertu ditugun horietan behintzat, eta horrek esan nahi du pertsonaia lodiek intersekzio oso txikia izango dutela. Adibide hau ekarri dugu. Queerren sexualizazioa, nabarmena da bereziki emakumeengan. Emakume lesbianei dagokienez ikuspegia gizonaren heterosexuala izaten da, eta beraz hipersexualizazioa egoten da. Egia da hori aldatzen ari dela, begirada berria sortzen dijoazen heinean, bai filmetan eta baita telesailetan ere. Eta gehi pertsonaietan drogomenpekotasuna errepikatzen da etengabe. Ikusten dugu lotura bat egiten dela, sexualizazioarekin, baina baita drogamenpekotasunarekin ere. Jo adiktoko istorioak ez direla kontatu behar, esan nahi du horrek, ez du hori esan nahi, oso begirada interesgarria dago hor, ze kolektiboko pertsona batzuek dira kontaketa hori egiten ari direnak, ez? Eta kasu honetan terapia moduan ere erabiltzen dituzte. Arazoa ez da historia kontatzea, baizik eta
errealitate marko oso bat dagoela estereo beretan kokatuta. Biari buruz hitz egingo dugu, zer gertatu da bisexualitatuarekin, bueno, ez dela adierazten hitzez eta orduan, bueno, ez da ulertzen eskotan, ez da. Hau meme bat da, dolar bategatik esan tzazu bisexual hitza, ze challengers hitzak erabiltzen ari ziren gehi gizonak balira bezala, eta hori etzen egia. Beraz, audientzia askoren kasuan, queerra ezagutzen zuten kasuan, hau ere ez dute ulertzen. Ze esan nahi du horrek, dana argi eman behar diogula ikusentzulari ez, baina identitate batzuetaz hitz egiten dugunean, beti alde hontatikan egiten dela, eta bisexualitatea morbo tresna moduan erabiltzen da, maitasun trianguluetan, adibidez, bi emakume daudenean, sexuak edo beto esan da, emakume bisexualak daudenean, hor begira da oso ezberdina, erabat ezberdina da, sexu estenak askoz, ezberdinak dira. Trans kolektiboari buruz hitzen dugunean, harrigarria da ze egoeratan gauden. Begira, hemen ikusten dituzue, adierazpen batzuk, trans inguruan eta da, gizon cis bat, hilorde bat jarrita. Hori luzaroan ikusi dugu, baina hainbeste denbora pasatu baldin bada ere, bat aldarrikapen egin bada ere, ikusten dugu badira zenbait film oso interesgarriak direnak eta bideak urratzen dituztenak, Norberta adibidez, baina batean ikusten dugu nola, aktore famatu bat hartzen dugun eta hilorde bat jartzen dugun, ez? Eta horre indarkeria dago, ikusezinak egiten direlako emakume transak. Eta funtsean egiten ari direna delako, ez direla existitzen, ez daudela. Ikusgarritasunaren kontu hori ulertzen dut, azkenean aktorei ez zaizki aukera berak ematen, baina, hori badago baita ere aktore izatearen ofizioan bertan, ez? Alegia zuk nahi dezun pertsonaia egiteko eskubidea daukazu. Bai, nik uste dut horra ageri den aktore horrek nola esan zuen, damutu egin zela paper hori egin zuelako eta arreta mantzian. Ze, azkenean aktore izate hori da, zuk aukeratzea zer egin nahi duzun, ze pertsona egin nahi duzuen. Ulertuta ere, aukera berak izan behar ditugula denok. Egia da aukera berberak eman behar zaizkio denoi, eta zaurgarritasuna handia dago lan arloan, baina iruditeria kolektiboarekin ere badauka zer ikusia. Hasieran esan dugu, gure mundua eraiki dugu, ikusi dugun horren arabera, bizitza osoan zer ikusi dugun horretan zehar gizonak hilordea jarrita. Eta azkeneko aktore horrekin adierazten duguna da, trans izatea dela, hilorde bat, peluka bat jartzea. Hori da beti ikusi izan duguna, transei buruz, baina beti gizon cis baten ikuspegitik. Gidoia idatzi duen horren ikuspegitik. Eta, jaio zenetik jaso dituen ikuspegioetatik abiatuta. Baina, historio horiek xehetasun guztiekin esaten hasi beharko dugu, pertsonia trans batek egin beharko du, bestela ez dago aldaketa posiblerik. Eta hemen badago kasu oso berezi bat, Odan hau eztabaidatzen dugu, asko eztabaidatzen dugu, baina gehiago egin daiteke. Bada jendea esaten duena, gehi aktoreek egin behar dituzte pertsoneak gehiren pertsonaiak. Hori, eztabaidatu daiteke, baina transen kasuan, oso erabaki okerrekoak hartu dira. Ez da ohikoa gizon cis bat ikustea emakume cis baten papera egiten, eta zergatik bai transen kasuan. Bukatzeko pertsonaia bi binarioek, ez binarioek ere gauza bera, egoera bera bizi dute,
hipersexualizatuak daude, eta aztertu genuen pertsonaia ez binarioa, 18 urteko gazte bat zen, trama romantiko bat zeukan, eta amaieran bihotzekoak emanda hil egiten zen, eta hau da beti gertatzen zen zerbait, efektu dramatiko hutsa zen, eta akabatu egiten gaituzte pantailan amaitzeko hau eta hau esan eta gero badirudi mezua dela ez dut aniztasunik txertatuko ze haze saltza, ez da hori alderantziz aniztasuna txertatu behar da, hobe da erreferente txar bat erreferenterik eza, baino azkenean lortu behar dugu erreferente asko egotea eta ez txarroiek galtzea erabat.